Euskal Herriko hego-mendebaldea, zirriborroz marrazturiko lurraldea da. Erliebe ikaratuz betea eta klima gogorrekoa. Gertakari historikoek baldintzatu izan dute beti mugarekin lotua egon den paisaia gogor honetako bizimodua. Liskarrez eta tirabiraz jositako bizimodu horrek, harresien gonapean ezkutatzera behartu zituen herritarrak. Euskal Herriko estreinako kristauak gure herriko txoko bitxi honetara etorri ziren bizitzera. Bagoaz lurralde hotzetara. Hegoaldean, Kantauriko haranek Salbada mendilerroko harresiaren aurka egiten dute topo, alabearrez egin ere. Muga natural hau, lurralde eta klima aldaketa iragartzen duen mugarri izugarria da. Baina gizakia beti ahalegindu da muga hori gainditzen. Horrela sortu zen inguru honetako lurraldea menperatzeko gogoa. Arabako eta Bizkaiko lurrek bat egiten duten lekua bereganatzeko grina. Horixe erakusten digu Zubietako dorreak, Artziniegako biderik zaharrenen zelatari neka ezinak. Makina bat mende lehenago, herria harresien atzean babestu aurretik, erromatarrak hemendik pasatu ziren. Handik urte batzuetara, Goilautadara merkantziak eramaten zituzten mandazainen atseden leku garrantzitsu bihurtu zen. Mendimagal txiki batean dago Artziniega, Gaztelako mugako lurretarantz begira. Bere lurren atarian hasi zen irailean antolatzen den erdiaroko merkatu ospetsua. Hementxe zegoen hasierako Artziniega. Euskal Herriko zuaitzik zaharrenetako baten ondoan. Ama Birjina agertu zen arte izugarri honen oinean. Aiarako herritarren otoitz lekua den Santutegi erraldoi hau eraiki aurretik, ermita erromaniko bat zegoen hemen Ama Birjina gurtzeko. Mugako lurralde honek bere foruak eta kantzilerra izan zituen. Aide nagusien buruak Pedro López Aiarakoa jaunak Kexaako dorre honetatik ematen zituen aginduak. Dorrearen ondo-ondoan komentua eraiki zuen, bere familiaren hilobien gainean Karmeldar Lagundiko mojek haien arimaren alde otoitz egin zezaten. Atlantiko aldeko Araban gaude. Itxura askotako lurraldeak daude hemen. Nekazari itxurakoak zein itxura industrialekoak. Nerbioi gorenekoak kasu. Gainerako lurretatik isolatua egon izan da beti. Mendiek babestua. Baina eguraldiaren gogora beren menpe beti ere. Neguan, Goilautadako hotza nagusi denean, otsoak mendizerraren jabe egiten dira. Duela 50 urte desagertu ziren otsoak Gaztelatik itzuli dira, eta euren bizileku zaharrak berreskuratu dituzte. Eta berriz sortuko dute izua amildegi ertzean dauden abereen artean, ez baitute nora ihes egin. Antiguako Ama Birjinaren babesak ere ezingo die lagundu. Arrastariako eta Urduñako zaindariak txarlazo gainetik babesten ditu lur hauek. Panoramika ikusgarri hau begibistan duelarik. Antiguako irudi erraldoia izan zen,
gure herrian egin zuten hormigoizko lehenengo lanetako bat. Isilpean egin zuten 1904 urtean, eta 50 tona porlan eta 20 tona burdina erabili zituzten. Handik oso gertu, Pico del Fraileren irudiak lehiarako gonbita egiten dio. Horma honetan gora igotzea izan zen euskal eskalatzaileen estreinako erronka, eta 1924 arte ez ziren goraino igotzera ausartu. Mendia bera da Euskal Herriaren muga. Bizkaia eta Araba haranean utzi ditugu. Goian, Arresiez bestalde, Burgos. Nerbioi ibaia Gaztelan jaioarren, 200 metro baino gehiagoko ur jauzi ikusgarri honetan behera amiltzen den unean bilakatzen da euskaldun. Nerbioi ibaiaren ur gardenak mendizerraren erraietatik borborka ateratzen dira. Eta beheran zamildu aurretik, badoaz abereen larrerik kutxunenen artetik aurrerantz. Natura mirari bilakatua. Ikuskizun honetaz gozatzea ez da erraza. Salbadako lurrazpiko urek oso noizean behin egiten dute Giturriko iturrian gainezka. Euri jasa handien ostean eta elurte handiak urtzen direnean baino ez. Orduan, magiaren laguntzaz, ibaia goietako jaun bihurtzen da. Mendiek oso basatiak dirudite, baina azkenean, mendate guztiek gizakien esku amaitzen dute. Goilautadako biderik zaharrenek mendilepo hauen artean aurkitu zuten pasabidea. Bide horietatik eramaten zuten artilea eta arraina kostaldeko kaietara eta euskal burdina Gaztela aldera. Bidean topatu zituzten oztopo guztiak gainditu zituzten, baita natura bera ere, Goiuriko ur jauzia adibidez. Negu gorrian egon arren, oztopo hori gainditu dugu eta lurralde hotzen bihotzeraino sartu gara. Bidegurutze harrigarri baten erdian, izarra dugu pasabideko errege. Elurrari erronka eginez, Altuben bide mordoa gurutzatzen dira, armiarma sare baten antzera. Altuben, elurra egiten duenean bakarrik gelditzen da pertsonen eta merkantzien joan etorria. Uz ditzagun mendateak eta negua, eta goazen hegoalderantz, Euskal Herritar lurraren muga alderantz.